Kaixo, Iker. Kaixo, Eugeni. Zegoen. Oso ondo. Ondo. Bai. Bueno, hemen gaude klasea bukatu eta nire irakaslea da. Así que ojo. Iker ebenteriakoa zera aukerezu nago eta soziologia ikasi zenu zergatik. Bai, galdera ona, beste karrera bat hasi nuen, hasieran, gustatzen zitzaizkian historia, ekonomia eta zalantzan egon nintzen, gizarte zientziak gustoko nituen, eta arrazoietako bat soziologia ikasteko, ikasi nahi nuen gizarte zientzi loturiko zerbait. Eta arrazoia zen, arrazoietako bat, Leioan ikasten zela, eta orduan aukera zela etxetik ateratzeko eta joateko urte batzuk Bilbora bizitzera. Baina gero egia esan oso gustora, karrera aukeratu eta oso gustora ikasi nuen. Eta nik uste dut gizarteari buruzko interesa neukala, politika gustatzen zitzaidala, historia, eta pixka bideratu nituen nire gogoak, soziologiatik. Zer eman duzu karrera beak? Karrera nik ikasten nuenean, lantzen genuen, gauza oso ezberdinak, ez bat estadistika eta ikasten genuen, baina nik uste dut teoria soziologikoa desente ikasten genuela, autoreak, eta batez ere interesgarriena ikuspegi aldatzea, gai bat planteatzea, eta ikuspegia lehenengo begirada zen izango ditzateke. Horri buelta ematea, eta soziologia nik uste dut lagungarria izan zaidala horretarako, gauzei pixkat beste ikuspegi batetik begiratzeko, eta gero arazoen errealitateen izaera estrukturala kontutan hartzeko. Horretarako soziologia oso baliagarria da. Ni egonetan soziologia ikasteko nahian, baina Bilbon dago, eta gero antropologia ikastea erabakinunean esan zidaten soziologia gehiago da enkuestak ikuspuntua edo. Bai, badago hori, nik esango nuke soziologia eta antropologia oso lotuta daudela, Baukate historia bat desberdina, antropologia gehiago lotua herrialde urrunagoak eta kolonialismoari, eta soziologia gehiago lotua gizarte moderno urbanoak ikertzeari. Hortik aparte, autore batzuk erreferentetzat ditugunak desberdinak dira, baina beste batzuk autoreak berdinak dira, eta oso antzekoa da. Esango nuke antropologiak gehiago sakontzen duela kasu batean, eta zehaztasunetan gehiago aztertzen duela, eta soziologiak orokorrean ikuspegi estrukturala daukala, baina, batzutan badago antropologia oso estrukturala eta soziologia oso zehatza. Ez nuke oso argi izango, zein den desberdintasuna. Zugai ematen diguzu pentsamenduaren historia bat, filosofia eta antropologiako aldea dago soziologiaren aldetik nola nabaritzen duzu alde hori. Ikasleen interesen dagokienez. Esango nuke antropologia ikasi nahi duen ikasle batek eta soziologia ikasi nahi duen ikasle baten arteko alderik ez dagoela. Profila oso antzekoa dela, esango nuke. Eta bai filosofiakoa desberdina da, filosofiakoa askotan izaten da bigarren hezkuntzan filosofia ikasterakoan oso irakasle ona edo oso esperientzia ona izan dutenak oso perfil hori askotan dago, Eta gero filosofia oso ezarria dago, oso argi dago zer den filosofia. Eta gauza lotzen ditugu filosofiarekin, beste batzuk ez, baina oso argi dago, orduan jendeak badaki autoreak ikasiko dituela, filosofiaren historia, eta bar. Eta ez dago argi, ez zer den antropologia, zer den soziologia, ez gizartea aztertzea, baina ez dago argi. Orduan esango nuke, zentzu horretan uste dut filosofiara datorrenak agian argiago daukala edo zer ikasiko duen, gero gertatu daiteke, beste gauza topatzea edo aurreiritzi hori aldatzea, ez? Baina karrera soilik ez gero mastera ingo zenunez zeren ingurua.
Nik sorte eduki nuen eta nik masterrek ez nuen egin. Leheno tesia egiteko egin martzen doktorego programa. Horrek esan nahi du, merkeagoa zela eta desberdina zen. Bi kurso ziren, lehenengo kursoa klase batzuk ziren, oraingo masterren antzekoak, eta bigarren kurtsoan egiten genuen ikerketa bat. Ez gaur egun master amaierako lana deitzen zaiona. Nik egin nuen doktorego programa deitzen zen gizartea, kultura, Euskal Herria, 21. mendean, horrelako zerbait, udako Euskal Unibertsitateak eta EHUk antolatzen zuten, eta bere bereizgarria zela Euskaraz zen. Euskaraz eta gizarte zientzietako irakasleek, ematen zutena soziologiakoek, eta beste esparru batzutakoek, zientzia politikoak, eta bar, eta bar. Orduan, bueno, ondo egon zen, zero hasi nintzen nazionalismoari buruz ikertzen. Hasi nintzen, doktorego programan beraz oso esperientzia hona izan zen. Zergatik egin zenun doktorantza? Oso galdera ona, eta ez dakit erantzuna, soziologia gustatu zitzaidan, 2. maila kanpoan ikasi nuen, oso gustora, eta ikasten jarraitu nahi nuen, eta gradu edo lizentziatura berri bat hastea baino sakondu nahi nuen soziologian, hori zen arrazoia. Ez neukan oso argi ondoren tesia egingo nuen edo, baina bai gogoa neukan pixkat soziologian jarraitzeko edo sakontzen jarraitzeko, ez asmori neukan. Mamuak daude hartzetik, baina jarraituko dugu zuzenean hartzen delako eta... Baina unibertsitatea kanpo ere gauzak egin dituzu esate baterako augia aldizkarian ibilezien kazetari bezala edo idazten edo zemuzko esperientzia. Bai, kolaborazioak idazten ditut, argian, eta idatzi izan ditut berria egunkarian ere bai. Normalean iritzi zutabeak berria egunkarian bai, hauteskunde kanpaina batean iritzi zutabe gehiago idazteko eskatu zioten. Kazetari baino gehiago da iritzi artikuluak idaztea eta oso gustora askatasuna dukat nahi dudanari buruz idazteko eta euskaraz beraz primeran gustora. Beti politikarekin lotua. Bai, eske dena da politika. Noski, bai. Eta gaukoz nola balogatuko zenuke orainarte egindako errepidea. Nik egindakoa, ibilbidea. Ikasketa edotokadutza augia berria. Nik uste dut sorte handi auki dudala, doktorego programa eta gero tesia egin nuen, hasi nintzen ordezkapenetan unibertsitatean, orduan nahiko zaila izan zen hasieran, ze klaseak prestatu, tesia egin, ez nuen bekarik lortu hasiera batean, ondoren bai. Tesia egitea, nahiko, ez dut oso jende bat entza traumatikoa da, ez gustora egin nuen, baina beti klaseekin aldi berean, ez? Eta agia esan klaseak ematea gustoko dut, eta uste dut, sorta hundea dela, unibertsitatean lan egitea, eta baldintza honak baldin badituzu, eta nik hasierako urtetan ez, baina ondoren uste sortea auki dudala. Bukatzen egia, baina nik enuke bukatu nahi gizakia gehain enean zure kezkak edukiko dituzu normala den bezala zentzuk izango litzateke loak entzen dizuten mamuri. Mamuak aldatzen dira, ez? Baina esango nuke. Azken aldean interesa daukat hezkuntzaren soziologia irakasten dut. Eta kontu pertsonalengatik hezkuntzarekiko interesa handia daukat, eta ezagutza baino gehiago interesa, eta bai iruditzen zait sakontzeko bai bat, ez dakit loak entzen didan, baina... Eta gero ez naiz oso originala izango, ez? Bai iruditzen zait,
etorkizuna oso modu negatiboan planteatzen dela, eta beraz daudela hor erronka batzuk aurre egin behar zaiela, eta gizaki gusten bazaigu libre gure kaxa, ez dakit gai izango garen, erronka horiei aurre egiteko, eta beraz. Ja, baina, erronka horiek gure esku daude. Bai, gure esku daude, baina batzuen esku gehiago, beste batzuen esku baino, orduan, bueno, bai. Ni zuke esku egon dena gau, bai, nire animoak izan diala, zaket gau ezkerreko hankakin asiloteguna, baina ala estudiazo, eta bete, mila esker momentu hau oparitzeagatik. Eskerrik asko zuri, interesagatik, eta... Bilaleko diego, agur bat gure ikusleei. Hori da. Venga, agur! Agur guztioi.